Badizkideok, datza isiltasunen egiten denean, norbera bere baitara bilduta, berak isiltasun hori eta berotasun hori biziz, izan agotzen dituen gaitasun horietaz baliatuz, gauza edarrak harta dike. Tarrakata hotxa handeroa joz, berori astinduz, hala egiten danean, beste bizitasun bat hartzen du, beste grazia bat. Eta horri gustatzen badiogu kopla, azei irikotea aparta. Izan ere, pandero alde batetik, kopla abesten duelarik inork, eta gero, esaten da moduan, danza, herriak egin izan egon bezala. Hala txeitzen zaten dago. Hala zehar duten askok eta askok zer esanik ez Zumarraga herrian Jose Horia batek. Baina, zerbait gertatu zen. Trena iritsi zen. Eta trenarekin batera aldaketa. Hemeretzigarren mendearen amaieran gaude, eta zaldiz eta gurdiz oraindik ere, bideiak egiten badira ere, badago beste garraio mota bat, erosoagoa, azkarragoa, modernoagoa ere dena, eta Europa zehar zabaltzen ari dena, trena. Aire berri horiek heldu dira zer eta Espainiara eta baita Euskal Herrira ere. Eta Zumarraga gune estrategikoa izanik, trenaren inguruko eraikitze lanari ekin dio. Etorkin asko etorri dira kanpotik. Eta hauek, zubiak, tranbideak eta pasabideak eraikitzen hasi dira. Etorritako jende horiek ez dira bakarrik Espainiakoak, baita Italiakoak ere batzuk Piamontetik eta etorritakoak. Langile sutsuak dira, hauek beren ekinean hor dute, eta zailduak, orkinkikanka, palaz, pikotxaz, borraz, hortxe jarduten dira lan eta lan eta lan. Eta egia esan, mokautxo bat egiten badute ere, gero berriz ere egiten diote zer eta lanari. Bakarrik momentutxo bat egoten da, hor, zeinetan, Ilona Garraldea edo afaldu horretik. Zumarragako geltokiko kantinara bertaratzen dira eta hortxe aretzen dira, erdi batzuk egaten edo. Eta horra ere hurbildu dira 3 italiar. Turingo 3 adizkide. Giulio, Luigi eta Stefano. Bertaratu direnean, Feliperekin, kantinako nausiarekin hor jardun dira, hitz eta pitzean. Batzuk italieraz, besteak dakien gaztelera urri hori pixka bat erabiltzen, baina ulertu dira. Eta, esaten da moduan, botila bat hartu dute, gazta eta horietanko mai batean eseri dira, batxera. Eta hortxe jardun dira janedanean, eta karo, lehenengo botila bigarrenak arri du, eta bigarren horrek hirugarrena. Bizka motorra berotu dutenean, horrela jardun direak hitz eta pitzean. Buon formaggio, buon vino. Sì, ma il nostro formaggio parmigiano, il migliore. Italia, Torino, sempre nei nostri cuori. Che ne dice se cantiamo una bella canzone d'Italia qui a Zumarraga? Una buona idea, Luigi. Ehi, Stefano, hai qui fisarmonica? Aspettatemi che vado e lo porto. Giulio che Stefano soinua handia ekarri duen, esan dio. Eta Stefano ez du behar izan, askorik zer eta apopilo etxea joateko, eta handizetik neu, magalean nekarrela, bertaratu zer eta kantinera, eta antxe bere lagunen aurrean lanean jarri nau.
Eta nire botoiak sakatuz, hortxe hasi da musika jo eta jo eta jo. Eta kantu batek bigarren ekarri du. Eta bigarren horrek hirugarrena hau ardoa bezala, bakizue. Eta pozaren pozez jardun dira, baina azkenean Felipe kantineko nausiak esan die, jabadera ordua afaltzera joateko eta tira, Felipe haino ondo portatu da eta geu, Italiako kantu polit bat abestu diogu eta etxera noratu gara. Sul mare luccica, l'astro d'argento, placida l'onda, prospero il vento. Sul mare luccica, l'astro d'argento, placida l'onda, prospero il vento. Venite all'Agile, barcetta mia, Santa Lucia, Santa Lucia. Venite all'Agile, barcetta mia, Santa Lucia, Santa Lucia. Napoli, o sul beato, ove sorridere voglie il beato. C'è Napoli, o sul beato, ove sorridere voglie il beato. Tu sei l'impero dell'armonia, Santa Lucia, tu sei l'impero dell'armonia, Santa Lucia, Santa Lucia. Urbietatarrek Zumarraran apapillo etxea dute. Eta etxe hartan langileak hartuz, ohea, afaria eta gozari eskaintzen dieta haiekin sotz batzuk ateratzen dituzte. Jose Mari Urbietak jateko deta izanik, dakarren salgai guztia bere bezeroei emateko erabiltzen du, baina genero nahikotxo ere zera ematen dio bere emazteko sepenixi janari guztiaiek ranta ditzan. Jardute horretan Martinek haien semeak laguntzen die, 16 urteko gazteak. Estefano, Luigi eta Giulio Urbietatarren etxean daude. Eta Martin musikazale amorratua denez, txora eginda begira geratzen da, batez ere, Estefano, nik jotzen hauenean, begira jarduten da, botoiak non jartzen ditudan, teklak nola sakatzen ditudan, eta egia esan, motele horren kasuan, arreta hundia jartzen du. Sugar berezi bat somatzen da bere baitan. Badaki zer duen. Bai, ondo dakinik, nitaz maite ninduta dago. Eta gainera, bitxia bada ere,
sugar hori nik lehen ere beste inon ikusi dut. Izan ere, karri batean hor, denda batean jarrian nengoela, Estefanok ikusi ninduenean, bere zirrara, bere bihotzean sentitu zuen uraxe, orduan sentitu nuen. Eta Martineri gauza bera gertatzen zaio. Gaur ere Estefano soinu hartu eta une batez jo nagoenean, hortxe zegoen, Martin, begira. Eta eten bat egin duenean, Estefano, gizon jatorra denez, eta bendea oso erakutzaileona, zer esan dio? Berak erakutsiko diola jotzen nahi badu. Martinek gure entzun duenean, ez entzuen sinetxi, nola da posible? Bai, benetan? Eta bere ala joan da bere gurasoen gana eta aire adirazi. Eta itxak hasiera batean lehor, ezetz esan dio. Mutila, zure eta lor geratu da. Joan da eta amak gura guztia ikusi do eta momentu baten aparte batea hartu du Jose Marit esan dio. Eta zeatik ez? Musika ze kalte ingo dio ba. Ikaste zala, mesede ingo dio. Gainera, horren beste lan egiten du eta. Jose Marit itxo du berriro eta esan du. Algo dio polita mandet, bere nire maztiak eta esan dio eta motila posez. Eta ama besarkatu ditu eta hortxe hasi da Estefanorekin lan eta lan. Bera ikasiz eta Estefano irakatziz. Eta hilabetean pasatu dira eta motila azkarra da, argia, trebea. Eta nola ikasi duen. Eta zer esan dio? Bai, Estefanori zer esan dio. Bera, jada, diru aurreatua duela. Eta azkarri hausiko duela bere soinua. Eta Italiako konposaketak joko dituela, noski. Baina baita Euskal Herrikoak ere, eta utzi pentsatzen badegu ere, berak ere konposaturikoak. Baura poz hartu dudana, bihotza ospoan, pilpira oso bat somatu dut. Zabaltzen. Piramontetik Zumarragan gertatu bezala, nire euspoak somatu du hainbat eta hainbat euskaldunek jada jotzen hautela. Bai, bestelako soinu handi eta txekiek eman didate horrek guztiare berri. Tira, gure katea, herri, gero eta luzeago edatzen ikusteak bereziko zirrara sortu dit nire baita eta guztiz azebetena. Soinu jole trebez aparte bat dira, batero jole bikainak eta asko emakumeak. Adibidez, Zumarragan Frantziska Antonia Irizar edo Mikaela Zuntzunegi. Zeberion Maurizio Aldaiturriaga. Arautzen Primi Erostarbe. Egoibarren Juliana Zuizarreta. Hori hartzunen
Ramon Ipikabea, Galdakaon, Romualda Zuloaga, eta abar, eta abar. Ba, behonde izuela guztioi, tira zuak. Errepublika ere heldu zen, askatasuna amesta, soinu txikia indartu egin zen, erromeria gainezka, landa ere muan elkartzen ziren, Andre gizon mutil neska, sarri eskutik joaten baitira, askatasuna ta festa. Altxamentu bat, gerra zibila, Franco caudillo mailara, biala biak tristetu ziren, soinua eta bailara. Fusilak hilak, presak iesak, ondoren gose bolada, matrailak danzan jarri ezean, oinak dantzatzen zaila da. Miseria. Jazarpena. Gozea. Kalera. Ezina. Inposaketa. Zapalketa. Gaztelera nagusi. Beldurra.
Organoan tubuak jarriz uztarrian, sortzen dena sartzen da ia eztarrian. Biek agintzen zuten, altzuten neurrian, organuak elizan, ta elizak herrian. Organuak elizan, ta elizak herrian. Trikitixaren poza, poz bat egiazko, herrixean utzia, hainbeste arrasto. Atzerakoien aiek, naiz ez ziren asko, minez deitzen zioten infernuko auspo. Minez deitzen zioten infernuko auspo. Kriston maiteok, gaurko irakurgaia Jesus tenpluan bertako merkatariak zartailuz, latigoz magiko astinduz, aitaren etxetik bota ditu. Aita beraren etxea saleros lehen egargarri horiek, hondatzen ari zirelako. Bai, Kristabok, jainkoa errukitxoa izan daiteke, bai, baina kontuz, haren kontra jartzen direnekin, haiei zigorrez hartzen baitire. Eta horren ariti dator gaurko gure sarmoia. Bai, izan ere elizak oso kezkagarriak diren jarrerak eta jokabideak ikusi baititu zer eta zumata herrian. Eta horiek guztiak esatera ona gatoz zer eta jasokunde eliza honetara. Entzun duzue, organuaren musika. Bere laguntza zegiten ditugun ospakizunak zein ederrak diren. Bai, zuon harima gardetzen eta garbitzen dituzte. Bai, badu mesederik horretarako izan ere zuon harimak. Badu, esaten dan bezala, loitik askotxo, bekatua besterik ez baitago bazterretan, eta deabruaren eta etxaiaren arrastoa non nahi. Bitartean zean, jendea portaera makurreta gaitzak erakusten. Adibidez, trikitixaren harremuan dantza eta dantza, infernuko auspoa pizten eta puzten. Nola onar dezake hori Zumarragako herriak? Eskerrak Eliza Santu Katolikoak zuen kiteokarriak zaintzen zaituztete. Bestela. Ditzarete konturatzen. Doinulik etxorrek nora eramaten zaituzteten. Oar zaitezte, dantzan abiltzaretenean, zein lizunki mugitzen diren gazteak, haien korputzak elkarren artean nola estutzen dituzten, batez ere, agarrauan edo lotuan abiltzen direnean. Ene San Jeremias badularik, elizak honetan guztian. Anaiarbok, utzikerian jardun, eta isil erremo bizi horrek deabrua sartzen dizuete zuen korputzetan. Zaudete erne Judasiberari gertatu zitzailunak gerta ez dakizuen. Izan ere ura ere Jesusen ikasle baitzen. Baina begira ze azken izan zuen, bere buruaz beste izan, egin behar izan zuen, eta azkenean tamotuta. Ondotxo esaten zuten San Efren eta San Juan Krisostomok. Deabruak dantzak asmatu zituela ziotenean. Eta San Agustin jakintxuak, Iponako San Agustin jakintxuak ziona.
Ai, hori gogo bihotzetan hiltzatu behar zenukete. Dantza. Zer da dantza? Erdigunea deabrua duen zirkulua, eta haren inguruan, gero gaiztuak. Zumarragarrok, ez zaitezte okarbidetik izan ere esan hauen muzin eginda. Hile ostean ez duzue pake askorik izango, antxe zuen gorputzarimak zer eta inperroan erretzen ikusten dituzuenean, eta badakizute zer dagoenan negarra eta oskarra eskabesterik. Esan okogoan izanez, guztiok belaunikatuz, otoitz egingo dugu, Damudet jauna organoa jotzen duen bitartean. Eta jainko alzu eta rukitsuari eskatuko diogu, Zumarragako familiak ondamendi honetatik gorde eta zaintu ditzan. Damudet jauna, bidaz guztitik, zunain gabetu izana. Ez ezketiago, kekaturika, etxean errosario errezatzea guazik eta ekauen, azkar esako diet orduan esan beharrekoa. Homeadeko erromenira. Noa, kizkitza, badakik urteatarrak tirikitisa jotzen harituko itxu. Ez tege izango. Austin, noa nao! Amari zeirakteika, aukera politadek, baina... Ze baina eta ze 8 kuarto. Joazpikatera bandizkiat eta besterakoak ekin. Baina izan laster, eta bi ordutara hemen izango nau. Gainera badakik, joanan egunen ezautu genizkian, bine emakume galantaiek ere, hasi Josep. Urteak eta gerturekit izan, eta begiretsura eta hile gorrigura, hori nebadia hau. Gogoratzea nola haiekin dantzatzen ebidegin usteanean, nola kantatzen genian. Mañana marcho para Venecia, adiós Lucrecia, te escribiré. Mañana marcho para La Habana, adiós Susana, dubai. Motelearra, eta gero gainea neskala untzea ingenian. Bai, tokitakoa zituak biak, da. Erreziruak, uste. Bidez aila ingenean, eskarrabiak gertuko baserrikoak. Baina, baditu azeanan, eta orduan txepiska batan eskutik hartuta, eta baki gozo, eta lapa igotzen baserriraino, eta jakura ikusi, eta mekamela letxe. Bitxakurra hundi askatu zizkian, eta bai, gozo jomin ustean, baina gero bera, ostia, azkar. Baina kasante zamarriat, merez izan zean. Korrika egin baina merez izan zean. Austin! Berea da! Bizkar astitzean nahi ez bade! Ostras, bai jok, haitxaridek, dekat hau beste errosari barrezatzen, azkar usteak hasikoek. Eta kontu ibili behar, gainera badakek lehenago zer eta gotzainearen da desendotzen denean, jasunian bere belarrondoko baina txanastia jaso nahi. Bueno, aio, gero hango gaitu. Gaztean, Zumarragatik, haren asko doaz kezkitzara. Haien arnasak, egiakak, txantxak, antzeman ditzakek bidean. Bizi postuta datoz. Eta ermita horreko zeregunean, abarkak eta pretenzolak kastatzeko pronto. Harinaren eta fandangoetan trebezia erakusteko prestatu dira gorputz segaiak. Gaurkoan, Jose Urteagaren besotan alegarantzia itzela besterik ez dut antzematen.
prestatu dira gazteak. Panderoak astendu dituzte apur bat Miguelek eta Inixok Joseren anaia. Josek berriz akorde batzuk airatu ditu, nire botoia sakatuz, eta zidire edurak. Ene, kizkitza, sugarretan dagoa!